Bueno, ba, hementxe gaude Kontseiluko plazan gaurkoan ere, uztailak 8 ostirala dugu gaurkoan eta beti bezala gaur ere elkarlanean ibiliko gara Euskal Herria irratiarekin eta kalean barna ibiliko gara elkarrizketak egiten gero zuei eskaintzeko. Bueno, eta hemen jarraitzen dugu kalean barna giroa harrapatzen eta Erkuden harrapatu dugu, ezta? Zer moduz Erkuden, egunon? Ongi, etxetik atera berria, pote bat hartzen dugun, eta bueno, gustora, bai. Zer moduz dijoaz San Ferminak lehenengo egun hauek? Ba, oso ongi, oso gustora, lagunekin, familiarekin, bueno, aipatu beharra dut atxoko puntu beltza, bueno, zeiko gauean gertatu zen erasoaren puntu beltza ere, eta bueno, ea, ez dagoen asko zere gehiago, baina bueno, bestetik ere izan behar dut egunero intentsitate basukoagoak badira ere goten direla bestelako erasoak ere. Eta orduan, bueno, pues hori jaietako puntu beltzatak hartzen dut nik. Esan behar dugu, bueno, txaranga datorrela, ez da, ez dugun momentua aurkitzen hemen zaratapila dagoela, baina jarraituko dugu, esaidazu, bai, esaten duzun bezala, gora Iruñako eraso sexisten kontrako taldean zaude, batzutan lanean, ez da? Beraz, San Ferminetan lanaz egitea aparte baduzu hastia? Bai, bai, atxo okerrago, familiako bazkaria genuen, eta bueno, gero egin beharrak dira, eta lentasunak dira, baina, bueno, pues, bai, lana eta parranda, zaten den moduan biak, bietan. Bazkaria ere baduzu gaurkoan, ezta? Bai, ere, bai, bai, joango, bai, badu lagunekin, bai. Osongi pasa eta eskerrik asko. Bale, zuri. Eta hementxe gaude Komedias kalean eta La banda del maestro Bravo aurkitu dugu jotzen, etenaldi batean Oian harrapatu dugu, klarinetista, egunon, eta eskerrik asko txaloa atenditzeagatik. Ez horregatik, hombre, horretarako gaude. Zer moduz dijoaz San Ferminak? Ondo, ondo, pixka nekaturik, baina ondo momentuz, ondo. Tokatu zaizu ba, bandarekin ibiltzea, egunero? Bai, jotzen dugu goizean plazan, zezenak etorri baino lehen, eta gero 12etatik ordu bitar arte, así que ez dago denborarik lo egiteko, arratsaldean egin beharko dugu. Parranda egiteko momenturen bat aurkitu duzu? Bai, bai, gau osoa ematen dut parrandan eta gero ba, jotzera plazara. Iruñekoa zara Oian edo kanpokoa? Burlatan bizi naiz, baina bai, hemengoa betianik. San Fermina gustuko dituzu? Bai, gainera modu honetan ere ezagutzen ditugu ere egunez eta hori oso polita da gainera, bai, bai. Zer da gehien gustatzen zaizuna? Eguna gaua baino? Bai, bai. Gau ez, ba, parranda, dantza eta hori, baina egunez da hobeto, bai, bai. Beti danik izan dira egunez San Ferminak, hasi que politena egunez da. Oso ongi, ba, mila esker, gurekin egoteagatik eta badirudi hasiko zaretela, ez? Hemendik gutxira. Oso ongi, eskerrik asko, Oian. Ikusiko gara, ale, agur. Gero arte. Eta horrengoan, Germanen omenaldia oraintxe bertan hasiko da, eta ara non, Sabino Kuadra topatu dugu hemen txai, nola doaz San Ferminak? Bueno, hortxe doaz, poliki, mantxoki, baina, bueno, ongi, egun onak izan dira, errak. Gustora pasatzen nuen txupinazo eguna, nola ospatu zenuen lehenengo egun hori? Bueno, txupinazoan ja dionekin ez zara udaletxe plazan bertan sartu, ez da, eta geratu ginenan, Santo Domingon, amarretako potente bat egin ondoren, eta konten, ikusi pankartak, ikusi genituenak eta giroan, plazan zegona, hori ikusita, ba, bueno, posten zaizu, hasta, bai. Ikusten duzu aldaketak eragina izan duela San Fermin hauetan? Bai, nik uste du poliki, aldaketak nabaritzen ari dira, ezta, berdin hemen, beti biltzen garela, ekitaldi hau antolatzen, zea, oztopoak edo nondik eta, bueno, udalak egineko eszenatokia, potentea, dotorea, majua,
eta ardun. Naiz eta aldaketa txiki horiek San Ferminetan, bueno, agian ez dira ikusten, baina alde askotatik badaude olako aldaketak. Eta nik uste dut hori ba, jendearen burua badagola ja, sartuta. San Ferminetan milaka gauza daude, baina zuri zer da gehien gustatzen zaizuna? Bueno, orain 10etako batetik, San Fermin 78ko lagunekin, taldekoekin, Euskal Herritik ere etorri dira lagun desente, 40 lagun bildu gara horretan. Ordonen goldatu taldekoak Euskal Herriko frankismoak eginiko krimenen kontrako plataformak ide desente, eta ordon holako momentuak niretzat politena, lagunekin geratzea. Lasai ibili, gero, bueno, aldo zuen. Parranda pixka bat. Parranda pixka, gau ez da, hola, bai, denetarek. Oso, Isabino, ba, mila esker eta ongi pasa. Hale, mila esker zue, hale. Eta esan dizogun moduan, hemen txegaude German Rodriguezen omenaldia astear den momentu honetan, eta San Fermiak 78 gogoaneko kide batekin egoteko aukera daukagu, Xavier Barber. Bueno, geroz eta jendetza gehiago, ez? Ikusten da urtero hau bai. Bete egiten dela. Bai, izan genuen pontu basuago eta hortik gora, ba, duela ja, ez dakit 8-10 bat urte, ba, gero eta jende gehiago eta, bueno, iaz nabaritu zen eta espero dezagun aurten ere, pues hori, ba, udal berria eta gobernu berria eta hori dena, eta bai, gustora, ez deren behar da, ez dugu borroka bukatu, eta bueno, gero eta jende gehiago, be. Gobernu berriaren eraginak hori, ba, antzeman duzue hementxe horrelako omenaldi bat antolatzeko orduan? Batez ere udalarena, nik momentu honetan ezin dizut ezan gobernuaren hasien izan den, baina udalaren partetik, bai, errestasun guziak eta laguntza ere bai, osea, que bai, bada beste historioa da, osea, zeharo aldatuta, ez, egoera eta dena. Bukatzeko zer daukazue antolatuta gaurko omenaldi honetan? Hori uste dut ezin dela esan, osea, hori badela ikusteko bertan, eta bueno, gutxi gora bera, eskema betikoa da, pues, izango dira besti batzuk, dantza batzuk, txapa batzuk ere bai, politikoak eta bar, ordu erdi batekoa dena, eta orduan, bueno, pues, bertan ez dagoena zuen bidez ikusiko dute, espero ez dagoen, ez? Baina ezin dizut gehiago kontatu, zeren orduan galduko zen sorpresa efektua. Osongi, bukatzeko nola ospatzen ditu Xavier Barberrek San Ferminak? Uf, alduen moduan, horrein asko zere lasaiago, zeren, bueno, naiz eta nahiko zaharra izan, aita izan nintzen duela bi urte, eta orduan dena asko zere lasaiagoa da, osea, hain San Ferminak dire goiztekoak batez ere, eta, bueno, edo zein kasuan ikuste dut, eskaintza oso zabala denez, pues bueno, pues, gaur hau derrigorrezkoa da, eta oso gustora gainera, pues, gero bermuta, bazkaldu nunbait, gero bueltatxo bat eman, karo, kilikiak, erraldoiak hori derrigorrezkoak, eta, bueno, Zongi, bauztu oso gustokoa daukatzen momenturen bat, San Ferminetan? Buf, orokorrean. Ezke, a ber, normalean oso gustokoak ditu San Ferminak bi hiru egun pasatzeko. Eta egun horiek, ba, osoak. Nik uste dut, momentu guztietan dago zerbait pollita, eta batez ere, pues, hemen berezitasuna dela hori kaleko giroa. Kaleko musika, kaleko giroa, kaleko jendea, 10etakoa, osea, kalea hartzean ikusten dut beste historia dela, eta musikaren bidez, ia denetarik. Osongi, Xavier, ba, mila esker eta ongi pasa San Fermina. Zuoi, izan ongi. Eta horrengoan, David Zanau, TH Bildu, zer moduz hasiera San Fermina? Bueno, ongi xamar. Kenduta, bueno, nik uste denontzako hasiera lasaia izan dela, ona, kenduta denok dakion hori, indarkeria magistaren ezin kenduzko arazori noizbete konpondu barko dena, baina, bueno, gainontzekoan, ba, ongi edo. Zer moduz hasi zenuen txupina zeuguna, nola ospatu zenuen? Bueno, guk urtero izaten dugu lagunekin da bazkaria, egun sakratu da guretzat, urteko kasi izango nuke ja parranda bakarra, eta, bueno, oso egun berezi izaten da, oso giro sanoa, oso atsegina, eta, bueno, ba, denak bezala, gustora, pozik, eta, ja, pasada. Zergatik etorri zara Germanen omenaldi honetara?
Bueno, ba, urtero etortzen gara noski, iaia 40 urte dira. Egokitu zitzaidan ura bizitza, marruten euskan eta ongi gogoan daukate orduko gatazka hemen bertan nintzelako. Eta, bueno, nik uste, ba, horitu barreko gauza dela. Oraindik ere garai hortako injustizia hura ez da behar bezala bideratu. Zen bere garaien injustizia egin eta nik uste olako gauzak gogoratu behar direla. Jakiteko, ba, bueno, zer den gertatu dena eta bide batez eta baita ere esateko, ba, bueno, berriz olakorik ez noski ez dela gertatu behar. Baina uste horrein minori oso garrantzitsua dela beti goan izatea eta berreskuratzea gai. Bukatzeko, antzeman duzu aldaketa San Fermin hauetan, 2016 hauetako San Ferminetan? Bueno, ba, nik esango nuke jalen urtetik esomatzen hasi zela aldaketa hori, onerako. Eta nik uste dela bide bat egin behar dena, ba, San Ferminak izan daitezen, ba, bueno, beti izan duten espiritu ba, erriko eta zauri berreskuratu, indartu, eta bueno, ba, festa handia da. Baina, bueno, nik uste denon artean lortu bardola izan da dia, ba, denon festa bat, irekia. Eta noski aldaketa bat ere bai somatu ginula atzo udaletxeko balkoi hortan ikurrina falta zelako eta espero dut oraindik aldaketa berriz ere etortzea, ba lehen urteko horren bideatik, baina bueno, hori egin beharreko bidea izango da eta ja denon artean osatzen dugun. Osongi, eskerrik asko eta ongi pasa. Igualmente, zorriatik. Zularien soinuz lagunduta, lore eskaintza urrutuka da. Aurtengo lore sorta, martxoak irik eta goldatu lagunek eraman indute. La Agenda Floral de este año será portada por la Asociación 3 de Marzo de Gasteiz y goldatu con el acompañamiento de los chistulares.
gara lehengo garaietan bizi. Horrezegatik, gure manifestuak gaur egungo errebindikazioekin bat egiten du. Inposaturiko lei mordaza, frankismoaren sarraskien kontrako kereia Argentina, eta orain dela 28 urte hiri honek, Iruñak, jasan zuen bortizkeriaren salaketarekin, bat dator gure testua eta gure eguneroko zeregina. Hamarkada luzeak, egia, justizia eta oraini gabe. Balda deskalifikazio moral eta demokratiko handiagorik horrelako iraganarekin kontuak kitatu ez dituen estatu batentzat? Ateak irekitzen ari baita etorkizun hurbilean ukatutako egia, justizia eta ordain horiek errealitate bihur daitezen. Lehen udala frankismoaren eraikerengatik kereia bat onetsi duena. Iruña bidean lehena, bai, ibilitz egiten ari garen bidean. Beste udal batzuekin, Gasteiz, Zaragoza, Tarragona, Kadiz, Rivas, Nafarroako parlamentuarekin eta Arabako foru aldundiarekin batera egiten ari garena. Frankismoaren zigorkabekeriari gutxi falta zaio, baina azken bultzana denon artean eman behar diogu. Ez gara bakarrik iragarani isilutako iragan horrizo. Egia, justizia eta ordainaren eskakizunak gaur mozararen aurkako borrokarekin bat egiten du. Jarduera sindikal eta sozialen errepresioaren aurkako borrokarekin. Giza eskubideen Europako auzitegiek kondenatu duten tortura poliziararen zigorkabekeriari aurre egiteko borrokarekin bat heldu da. Horregatik, memoria historikoa berreskuratzeko dugun gogo bizia, etorkizuna eraikitzeko alegina da. Askatasuna, demokrazia eta giza eskubideetan oinarritutako etorkizuna, hain zuzen. San Ferminez 78 herri ekimenetik Iruñeko herritarrei dei egiten dizuegu udalkereia sostengatzen eta bultzatzen aktiboki parte har dezazuen. Buka daitezela jadanik eta betirako isiltasun guztia. Con la voz entera o la garganta rota, te seguimos recordando, Germán. Hasta liberar tus calles, que también son las nuestras. Pero hay
calles liberadas. Iruñan La Cabaña desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun, pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzu eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 9848-303 telefono zenbakean. 1960-tik Estafeta kalean bodegon sarria. Era guzietako kazuelatxoak, razioak, iberikoak, pintxoak. Berrogeita mar urte Iruñako alde zaharrean, bodegon sarria. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane loitzuneko hondartzetatik hiru ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 parzel esiak eta itzalarekin argindarra eta uraz hornitutakoak. Heldu eta umentzako bi igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel, pista, eskuas, petaka eta pinpon. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina. Gipuzkoako Tolosaldean, Leaburu herrian, inguru aldapatxu bezain politean kokatua dago Mahala baserria. Bertan ekoiztu eta elaboratzen dira hainbat esneki eta txerriki, asigazta eta jogurretatik eta txorizo eta urdaiazpiko onduetaraino. Baserritik bezeroaren gainaino zuzenean iristen dira produktuak, modu naturalean eginak dira. Beraz benetan, produktu osasuntsuak konsumitzeko aukera ematen du Mahalak, eta goxo-goxoa gainera. Jan baserritik. Gure lurreko larre gozotik, nator zuzen zuzenean.
zuretzat esneki bihurturik modu naturalenean. Uda freskoenaz gozatzeko prez? Urbildu Itaroa merkatalgunera eta blai egin ezazu bertan ditugun preziekin. Uztailaren batetik abuztuaren 31ra Itaroan udako beherapenak. Prezio apalenetan murgil zaite. Itxaso hainako aukerak dituzu Itaroan. Uda iritsi baita Itaroara. Almando zen Beola jatetxea. Beheko jangelan menua eta karta jateko aukera. Goiko solairuan ospakizun berezietarako jangela. Ezkontzak, jaunartzeak, bataioak, talden bazkari eta afareak. Kalitatezko sukaldaritza. Haudena etxetik hurbil. Almandoz, baztanen. Gorritxon atxedenerako sistema oberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka oberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltxoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Laktu jogurta. Laktu jogurta. Laktu jogurta. Ekoizpen integratuko jogurta, kategoria gorena. Koloratzailerik ez, esne hautsik ez, ez da gehitutako esne gainik ere. Benetako jogurta, elez idazten da. Laktu jogurta. Orain, lakturale laktosa gabe ere. Baldorba Sagardotegia, Aizoainen, Irure Gaina poligonoan. Sagardotegiko menua eskaintzen dugu, bazkariak asteartetik igandera eta afareak ortziral eta larunbatetan ematen ditugu. San Ferminetan, bazkarietarako egunero zabalik. Sagardobus zerbitzua Sagardotegira Labriteko aldapatik. Animatu zaitez! Zato Baldorba Sagardotegira. Ardiarana Gaztandegia, Bertizarana Bailarako mikroklimaren eraginpean ondotako gaztak. Kamiku eta Ardiarana. Gazta ona maite dutenentzako zapore usain eta testura ezin hobeagoko produktuak. Konsumitzaileen erraztasunerako formato eta tamaina ezberdinetan komerzializatzen dira. Ardiarana Gaztandegia Legasan, ahaztutako zaporeak berreskuratuz.